Baina ziko da Enrique García eta Amara Garri eskolako irakaslea da eta kontatuko dugu zera zientziak irakaslea eta zola ito. Nik ez dakien, egia esan, ez dakien nola dentorren eta nola ikintzen behar duen eta zientzen bere nuen aurrean egon behar duen. Este, aurreko garen mitzak entzun ditu darean, nuertu hau dela pasatea gundan prebez. Zer normalak izaten dira teloneroak, konzertuetan, eta gero etortzen dira zera figurak ez da. Eta, bueno, pues hori, edo besteak hemen zestoako bat ikusten dudanez, nik uste nuna bizako zela zestoako zezen plaza, baina ez da da las ventas. Esan nahi dute beste foro ondia bat. Nik lan egiten dut Amara Garri eskolan, eta zeat irakaslea naiz, eta zientzak ematea zen beste arlo batzuk ematen ditut, kulturean naz, eta beste. Beraz baitut karpeta desente gaur ekarri dut bat, baina ekarri ezake beste bat. Eta bieta, pues, batean zen bestea, zehiatuko naiz, azaltzen zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun edo dudan. Azteko, nire izanitxoak bizantzi zituen, rengoa zen guk nola elbertzen dugu zientzia irakustea edo irakastea, eta gero, nola egiten dugun. Hori, orduan lehenko izango zen nola hortu dugun hori eta titulua zientziak irakatsak. Nik zientziak ikasi nuenean, duela urte asko, fizika eta hori niretzako zen, bueno, nik uste dara artean, fizika eta hori zen matematika. Jartzen zituztenan problema batzu, presioa, mugimendua eta bat, eta horrekin egibabiltzen dituen matematika konzeptu batzuk eta formula batzuk eta bat. Baina nik hortan eta kimika zen logika matematika bat, baziren balentzia batzu, elemento batzuk eta horiek eginda, egin behar dituen sortu paperearen bat puntu egin behar gauza. Nik ere hartan ez nekin azio nitriko zer zen, ea zer zen solido, likido, gas edo zer zen, ni idea. Gero pixkanen kasi dut. Hau da, nik uste dute urte askotan, zientzia egon da lotuta matematikarekin, eta gero horrek ematen zigun barniz bat, gero bodega batera joaten zaretenean, joaten garenean, eta esaten bai zute hemen dekantazioa, hemen ez dakiz zer, badakizun hon zauden, eta brillo horrekin modatu zaitezke bizitza. Gero ikustu eta azken urteetan, eta gure eskola, eta ikusi dut hainbat eskoletan, zientzia izkuntza egon da dut garen bat izkuntzarekin. Testo zientifikoa lan dut dira desiente, baina askotan ere ustez, zientzia egon da horre servizura. Izteknikoak ikasteko, beste testo literarioa, testo zientifikoak, testabak, eta horrela mugitu izan gara. Bestalde, testo liburan ikusten bat ditugu, dutena, jarraitzen duten bidea da oso deduktibo, onka. Testo hartzen duzu soinu bat, zer da soinu bat, ze ezagarrik duen soinu bat, ze abia duela mugitzen da soinua irean, zer? Eta gero, egoten dira esperimento batzuk. Bueno, egoten dira. Amar bat, bueno, bi egiten bat dira, ondo. Baina berber importantena da ikasteak, gero azterketa baten aurrean, jakitea, definitzea hori soinua, ezagarria, tonua, timbrea, intensitatea, decibelio eta eta beste, ondo jakitea. Esperimentuak espantea egiten, badak iguzan da esperimentuak egitea, kasi mejor. Edo, amar bat dira gotxe, noz bi egin behitugu, ze esperimentuak egitea eta oso kontras, horren da, sartzen zera mundu ikaslekin, sartzen zera mundu, en fin, bidrioso bat dira, zen dut. A beraz, nahi zen egin? Bueno, hortu gure gurtat da, zientzia irakatsi. Daun zera. Bueno, competencia de
esaten du, pues ikasle oinarrizko kompetentzia ikasi dute pentsatzen. Ikasi dute pentsatzen. Eta ja bizkat aurrera jarritzen badugu, lehenengo horritik aurrera jarritzen badugu, esaten du, era zientifikoan pentsatu behar da. Era zientifikoan pentsatzea. Orduan, guretzako oso importantea da. Osea, orain, helburua ez da izango ahi beste gauza ikastea baizik eta ikasle ikasi behar dute, era zientifikoan pentsatzen. Bueno, no está mal. Orduan, lehenengo definitu guk egin genuen izan zen zer den definitu zer den zientzia. Segurazko aurrekoak esan dute, denu da kigula, hori zientzia da gizakio sortako ekintza dela, munduari begiratzeko era bat da, nabardura askorekin, oinarritu da, errealitateari buruzko irudi bat edo ezagura sakona izateko, eta horren arabera, ba, erabaki koherenteak eta bagartzeko, hori da definitu. Osa, katedral bat ikusten badu artista batek, definitu badu, bonumena, eta bote beste. Iaz, TV-bian, eman zituzten programa batzuk katedralei buruz, eta hane, kontradamei buruz, eta beste batzuei buruz, eta han... Eta arroban, han, aipatzen zen, ikusten zen beste modu batean, karrakak nola zuten banatuta, nola nerbioak hartzen zituzten kargabiek, karga egin nola joaten ziren arrotanteak, nola proporzio guztietan erabili zuten fi zenbakia, eta bat, hori da, azterketan, nola ez zientifiko bat, ez da hori. Orduan, bueno, pues hor dik gu jarri dago. Orduan, zientzia bidea, obarkatu, zientzia irakasteko, guk ez dugu, egin behar duguna ikasleekin, zientzia bidea irakutsi. Zientzia bidea irakutsi. Hau da, metodo zientifiko. Orduan, gure ikasleak, lehenengo hezkuntzatik ateratzen direnean, testo zientifikoa ikasi behar dute, ikasi behar dute. Gure eskolan, gai honi dagokionez eztabaida bat luzaro mantendu zen. Eta, bueno, mantendu egiten da, inertzia beti inertzia dira, ez da? Eta hori fizikako, por cierto. Zer eman behar zaio garrantzia? Garrantzia hundiena, ikasgai batzuk ikasteari, materien propietatea, elektrizitatea, edo makina sinplea, hau eta beste, edo ikasteko moduari. Hau da, zer ikasi, ala nola ikasi. Bueno, deno dakiku, bilak urkuta daudela, osea, baina bien artean zein da garrantzizkoena. Eta guk erabaki genuen, bueno, pues, guretzat importantena zela, nola. Orduan, claro, nola hortan, metodo zientifiko horretan, badakigu gaiak erabiltzen direla. Hori gaiak erabiltzen direla. Gaiak batzuk. Justo gai zerrenda horretan azaltzen diren guztiak, pues agian ez. Agian ez. Ez oso zaila baita. Ze honek behar du denbora, Hone behar du denbora eta bai, denbora. Eta erabakia guretzako izan zen Rubikon pasatzea. Osea, ginen ertze batean eta esateko. Pasako gara ez dara pasako. Bueno, pasa izan gara eta uste dut ez dakite Roma konkistatu dugu, baina bidean gaur. Eta erabaki hori izan zen guretzako, ba, punto klabe bat. Ze horrek ekartzen du aldaketa metodologikoa handi bat, eta aldaketa metodologiko horretan badaude hiru arloka. Bata, landu behar da percepzioa, esperientzia, behaketa, manipulazioa, datu jasoketa, neurketak eta bat. Hoiek gabe, gure ustetan ezin da zientzia ikasi. Bueno, hau ez dakit. Eta behar dut, lasi lasu ez dakit. Ego, bueno, hau behar dut. Gero, uste dugu, honestan ere behar dira galdera. Ikaslekin galdera zein esan duratxoa. Gugorako ni nago pestak eta esan dudan. Nik esan, ni nago bostaz eta zegara bainako ikaslekin. Ikaslea baina dute dudua, ikasteko gogoa, galdera dazkate. Orduan hor, uste dugu, galderak egin behar izkigu, galdera esan duratxoa bide hortik jarraitzeko. Eta horrela piztu haienkan, imaginazioa, ikasteko gogoa, eta bera. Eta hirugarrenak, esan du lehenengoa, eta manipulazioa eta bar, bigarrena esan dute galderak. Hirugarren izango zen galderak. Ikasle lan egiten duen jaile txikietan, hortan, eta interesgarria da haien arteko eztabaidak,
haien arteko eztabaidak agerian jartzea, guk ere provokatzea eta aurrera ematea. Jakitan dugu bestalde, eta lehen zaten duen, adinonetako ikaslek, bueno, ikaslek badaukagu bat, eh? Adinonetan hori egiten badetu, ikaslek espekaldi izango ditugu. Hau da, ikaslek, olako gozak aurrera ramanda, ikaslek gozatzen dute. Egoten dira guztora. Egoten dira manipulazio eta gauza guztibitan. Guri falta zaigu, faltako zaigu, galderen bitartez eramatean nahi dugun tokina. Eta eramalik dugun tokina ez da gu pentsatzen dugun, abaizik eta haiek pentsatzen. Haien jarraitzen. Bestalde, adinonetan ere, badago beste taupari bat, ikasleak hamaika gauza erabili eta hamaika gauza buskatu, desegin, galdu, ez dakit zer. Eta zenbat gauza gehiago eraman gelara, orduan eta errezago da kaosa sortzea. Orduan beti mugitzen gara kaos eta orduan hortarako ere gaitasuna izan behar. Bueno, bestakitu ditu, dakora, aurrekoak. Bueno, orduan, fizikaz esan egin betiko komentua zeto zientifikoa, abia puntua beti izaten da ikaslek arkundura, agendian jartzea, galdera esan guratxoa egitea, hau da ez dugu niz bat dituko zer da argia, zer da sonio bezitak, nola, nola gertatzen dira, eta zer gertatuko dago egiten batek, eta horako batera, eta hortik, haien hipotesia jaso. Hor, jaso, kontua da jari alda. Ezan egin, batzuntan ez duten ez du gazte interesgarria, ez du batzitan. Ezan erako duela gutxi, justuan esiran, ja nago ez du esatuta justuko hiekin. Harikien hitz egiten, ea ideak pisatzen duen, presio egiten duen, ara ez duen esaten. Eka, ikasek ez dute, osea, guk ez dugu sentitzen, da egiz du sentitzen. Orduan batek esan zuen, bai, ni badakite, bai, badago, airea pisatzen du gutxi, pisatzen du. Eta bai nola bat, bai, paperezko egazkin bat egiten dugunean, dagoetatzen dugunean, beti behera. Esan egin dolako gauzak esaten ditugu. Gero esperimentuak egiten ditugu, barra, barra, pilo, asko, eta hortan, irakasen, bueno, gero ditzen du irakasen dut, denbora baten bai arte, baina hor irakasleak, ba, abia puntua ikaslek esperimentuak egin nahi duzte. Guk asunarketa batera eraman da ditu. Orduan, guk egun behar dugu hor, aber zer gertatu da, definitu zer gertatu da. Ze askotan ikaslek guztiek ez dute gauza bera ikusten. Orduan, zer gertatu den. Eta gero, aber nola gertatu dira. Zergatik puntua ez da ulertzea zergatiak, gauza zergatik gertatu dira bezik da. Nola gertatu dira gauza, horrekin eko hartu. Eta, bueno, esperimentazio horretan, galdera esan gudatxoak, eta babesta. Eta horrek, bizten du, lehen esaten duen bezala, ikasle jakin bina, ardura, etxuzuko, investigatzeko gogoa, eta bar, eta sortzen dira variable berriak esperimentoetan, eta bat. Hori bai, hortarako behar da tokia eta denbora. Tokia eta denbora, gero hori guztiengo du, zer lakotak inen dira. Eta gero, emaitzen azterketa, ze ikasleak, ez dakizu ikasleak zareten, baina ikasleak beti zuten dute, esperimentu bat egiten duten ez dute, atera da. Eta zuk zuen zu, zer atera da. Eta hien badakite, zuk entzuna izu, izteknik dokate, eta zuten izute. Dekantazioa. Aha, zer dekantatu da? Eta hori ez dira hien arteko da. Edo, dilatazioa. Zer dilatatu da? Ura. Ura dilatatu da. Ez, airea. Ez, kristala. Orduan, pixkat hortik jarraitu behar dugu zegero haien, esaten dut, haien saiatzen dira gauza egiten dugu falta zaio gurengo pasoa. Nola garratzen dira gauza. Eta hor, guk egon behar dugu. Minutu bat. Bueno, eta, a ber, ikasleen papera da, ja esan dut. Gutzatu, laguntza, prestatu, eta bat. Lekua, importante, hori berotu dagoen, baina, oso importantea. Ez dinda, zientzia gino, edo zintonitan. Guk eskola berri egin zikutenean eskatu duen laborategia, eta klasea ditzen da laborategia. Lehen ezkuntzan ez dinda laborategirik egin, jaguk egin genuen, bez, bara egin genuen.
eta lortu gehiago aparatoi batzuk, eske behar dira gauza bereziak, eta bat edo zein gelatzen ezin dago. Eta, por supuesto, gara demora. Eta batxara. Bueno, este ereduak eta hori, badakizu helburua da, hori gauza egin bitartez, eredua sortu. Este, eredua sortu, modeloa sortu. Zientzia munduan dagoen konzeptua dira milak eta milioi. Orduan, egin nahi duguna da ikaslek, ba, hainbat este eredu, hainbat sortu, hainetan ikasleekan, ba, hamaika mila, hoien konzeptuiek, sartzeko kontestu orokor bat formatzen duena. Eta hortan, hortan, oinarrizko konzeptu edo ereduak edo modeloak, azkenean modeloak hori da, este, mundua interpretatzeko buruan daukagun ibili bat. Orduan, hortan, pentsatzen genuen, bueno, pues, bat dure garrantzia materia, jakitea zer de materia, zer de materia, zer zezago lezatzen biziki bizituna, bizigarriak, zer da energia, bat energia da, maten azteko... Azkazki batzuk ez duzik uzkizu eta jazta. Jazta, nau, izkuntza, tira, hau aurrera eta azkazki batzuk. Aurrera. Aurrera. Laborategia da, ditzen da, laborategia, san dudan zergatik, hor, iru gune ditugu, esperimentatu teknologian. Ekosistemak eta gizakuntza. Eta agenda hogeita batekoa hor sartzen da. Agenda hogeita bat baditu hiru atal. Eta kurrikuluna eta bat. Kurrikuluna hor sartu egiten da. Esaterako iaz landu den onura eta kura aztertzeko baliabide eta hor sartu egiten. Ez du ez... Lan metodoa. Ikasera dut aera horrean beti, lan beto bat. Horrekin, hori gauza bian jarraituta, egin dar burutu degotela. Zatzeka eta... Zuegizu. Lehenengo zona, teknologia eta esperimentua. Hemen lantzen lan duite dira gai horiek, lehen aipatu ditu denak, lehen dira dautenak eta ma, esperimentua eta teknologia egitartez. Kaso honetan, hau egin dute periskopio bat. Eta, hemen daukaten lan metodoa, zuretza nola egiten dut, eta hemen aurrean haien lan azterena, beak eta guztiak eta horiek jaso egiten diretatzen. Hau da, material oso importantea da. Kaja honetan dena txukun ordenatzea. Hor kaja hori elektrizatea jatzen duena. Eta gero, aurretan dut. Hau da, beste nastura eta bat. Hemen elektrizate estatikoa. Eta hemen, beraik egindako kartu egin batzutekin eta kalko paperarekin eta zikuna baterekin egindako eta zerbinte batekin kamara. Hau izan zen, ateraz ezen egun txurro bat, hau da, ez dut esan, baina ikaslek beti lana egiten dutenean, aurkezuna egiten dute beste nahorrean. Egin dute, lehenengo mailako nahorrean, eta pasatzen zen. Lehenengo, ez. Lehenko mailakoen aurrean, teleskolako telebista aurrean, edo eta gelakiren aurrean. Hau izan zen prisma batekin, ari ziren egiten orkesten bat beste gelakiren aurrean, eta hau da mundatu zitzaien, bueno, ondo ikusten zen egen, ez dira, abialen, batzatu egin horreak eta, baina gero, mundatu zitzaien azken momentuan hartzea beste prisma bat hor, eta duan, pentsatuz, zazpik hori bat izango zidela, nik ez nekien zertan duzen, eta geratu zen hori. Osea, ez ditatu, baina oso hori da geratu zen, eta geratu zen beste egun batean ezkertzeko. Baina dira, zen duzkako da. Ez ere da, gero egumean dut ezagoan. Baina, oso. Izango kuz, adantzeko este experimentu, eta bat, este MNB, hau da osmosia, eta ikutera egiten dugunean, beste hori beste, laginak hartzen dira, Bueno.